ikusi alduzu argi horian boto gainean? Mari da seguru. Bere aitzulua bisitatzera gonbidatzen ari zaigu. Horra hor, Untzilaitz eta Mugarra. Horra hor, Biaizpe ospetsua. Bailera zoragarri ikusi behar da, seguru. Horra hor, Irurtzun herria. Bai aire garbia hemen, egin on. Ordeka osoa ikusi nahi dut goitik. Horra hor, Arabar Ordeka. Txindoki, bai ederra, demasa. Hankak dardaka ditut, baina igo egingo gara. Horra hor, Auza Gaztelu mendia.